zailtasunik handinak eta harresik handinak ez daude hemendik 500 kilometro da hegoalde hortan o beste 8 iparralde, baiz eta uste buru. Ustetan gerora zer esango ote duen, gerora zer zailtasun jarrikotu duen, gerora ez dakit zeingo duen hirugarren batek guk momentuetan ez dut pauso erdi bat ematen. Udan basoa oten da bezala, lehor egin da. Nahikoa dela basoan pospoloa bota eta denak su hartzeko, horrela ikusten da euskal gizartea. Gure esku dago, inertzia hori pasatzen utzi edo aprobetxatzea. Baina inertzia hori oain daude.